Kaixo, gaur Monster Match jolasa aurkezten dizuet. Estutxe polit batean dator, edozein lekura eramateko modukoa. Berez, 6 urtetik aurrera markatuta dago, eta azkartasuna, zenbaketa eta arreta lantzen ditu besteak beste. Goazen ikustea zer dakar. Pare bat dado, bata hankak, besoak, begiekin, eta bestea zenbakiekin. Eta hemen pof karta eta monstropilo bat. Batzuk begi askorekin, hanka batekin, bakoitza ezaugarri, hanka asko besorik ez, begi bakarra, 3 begi. Orain azalduko dizueguna da berez instrukzioetan ematen den jolasa. Baina ondoren azalduko dizuegu gu etxean nola jolasten geran, aukera politagoa iruditzen zaigulako. Hasteko, 10 karta zabaltzen dira, hau berez jolasa nolakoa den azaltzen du, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Beste kartak albo batean utziko ditugu. Orduan, bat hasiko da dadoak botatzen. 3 esku eta 3 esku daukaten monstruoren bat aurkitu behar dugu. Ez, behatza jarri bakarrik. Beak aurkitu du, nik ez. Berak aurkitu duenez, berarentzat izango da karta. Eraman. Bota. 4 esku. Bale, niretzat. Ze pasako litzake nik adibidez hemen jarri izan banu 3 dituela eskua. Gaizki, vamos. Orduan, nik aurrez lortuta eten kartaren bat, montoire itzuli beharko nuke. A ber, bota. 0 esku. Biek jarri dugunez, eraman ingo dugu. Orain, adibidez, aterako balitz, zenbat, mira, a ber, 0 begi jarriko dugu, haukenduko momentu bat, aldatu egingo dut. 0 begi aterako balitz, ez dagoenez, bai hau dago, aldatu egingo dugu ere, ez dagoenez inor 0 begirekin, azkarrenak pof esan barko du eta erdiko fitxa hau ikutu. Pof! Orduan, hemen ze pasatzen da, montoiko karta bat irabaziko luke, eta 10 karta gehituko genituzke mailan. 10 karta. Eta berriro jarraituko genuke, bakoitzak jartzen, hemen kasu hortan 2 esku, hemen. Eta lehenengo jartzen dunak, eraman egiten du. Horrela, karta guztiak bukatu arte. Karta bukatzen dituenean, kontaketa egin behar dugu, baina kontaketa ez da kontaketa arrunta. Ez dira karta kontatzen. Ikusten aldezu hemen donutxak daudela, hemen 3, hemen bat, donutxak kontatuko ditugu. Donutx gehien dituenak, irabazi egingo du. Hau da, jolas originala. Orain, azalduko dizuegu gure etxean nola jolasten gera. Gure etxean, karta guztiak zabaltzen ditugu, denak. Orain ez ditutena zabalduko, hauek alde batera utziko ditut. Imaginatu hemen montoiko karta guztia daudela. Guk zer egiten dugu? Dadoa bota, 0 hanka. Eta 0 hanka dituzten guztiak, nahi ditugun guztiak hartzen ditugu. Alditugun guztiak. Nik ez baden nahi, beste pertsona gehiago hartzea, edo berak ez badu nahi, nik gehiago hartzea, edo nik nahikoa baditut, hori iruditzen bazait, stopit esaten dugu, eta gelditu egin behar da. Orduan, hurrengo pertsonak bota egingo luke. Bota. 4 esku. Estopit! Orduan ezin dugu gehiago hartu, eta orain nik botako nuke. 4 esku berriro. Stopit. Eta horrela jarraituko genuke, maiko karta guztiak bukatu arte. Bukaeran, beste moduan bezala. Donutxa kontatu eta gehien dituenak irabazi egingo du. Eta hau da, jolas originala eta gure etxeko variantea. Espero gustatu izana, beraz badakizute. Jolastu, probatu eta gozatu!